2011an Egipton izandako herri matxinadak Hosni Mubaraken dimisioa bultzatu zuen, 30 urteetako erregimenari amaiera emanez. Populazioaren haserrea anai musulmanen alderdiak kapitalizatu zuen, legebiltzarrerako hauteskundeak irabazita. Gaur, bi urte beranduago, Egiptoko herriak Tahir plazan amestutako aldaketen zain jarraitzen du. Bitartean, Mursiren gobernuak hartutako norabideak kezka pizten du herri sektore askotan. Pasaden abenduan, Mursik konstituzio berria onartzea lortu zuen, 132ko parte hartzea bakarrik izan zuen erreferendumaren bitartez. Konstituzio proiektuak estatu autokratikoen mamu beltzenak gogorarazten ditu. Sharia edo lege islamikoa inposatzen du, militarrei zibilak epaitzeko eskubidea ematen die, emakumearen eskubideak ukatzen ditu, eta sektore bakoitzeko sindikatu bakarra baimentzen du, besteak beste. Estatu batuen babesa izateko, Israelen kontrako jarrera arindu behar izan du gobernu berriak, baina umeen ezkontza edo beloaren inposak eta bezalako kontuetan, baliteke islamista erradikalenen presioetara men egitea, iraultzak aurreikusten zituen askatasunak denbora luzez lurperatuz. Gobernu berriaren inposaketek protestak eragin dituzte azken hilabeteetan, eta kaleak eta plazak manifestariz bete dira. Anai musulmanek ordea, mertzenarioen miliziak antolatu dituzte oposizioko kideak erreprimitzeko. Kale istiluek hamarnaka hildako utzi dituzte. Egoeraren aurrean, oposizioa banatuta dago. Batetik, sektore burges liberalek Mursiren gobernuarekin negoziatzera mugatu dute euren jarrera, estatu batuetako euren kontaktuak presionatuz. Langile eta gazte sektoreak bestalde indarrez antolatzen hasi dira, oposizio esperientzia eredugarriak eskainiz. Mahalako kasua da ziurrenik adierazgarriena. Mahala Kairo iparraldeko hiri industriala handia da. Bertako oial enpresa nagusiak 27.000 pertsona ingururi ematen dio lana. Hiri ezaguna da Mahala, Egiptoko langile borroken epizentro historikoa izan delako. 2006. Urtean, fabrika horretako 3.000 emakume makinetatik altxatu eta fabrikatik atera ziren, protestaka. Berehala batu zitzaizkien lantokiko gizonak eta hiriko gazte eta ikasle sektoreak. 2007. Urtean, hiriko 25.000 langilek greba mugagabea abiatu zuten. Orduko protestak gerora herrialde osora zabalduko zen iraultzaren hasiera izan ziren. Azken hilabeteetan, Mahala, Mursiren aurkako oposizioaren simbolo bilakatu da. Presidentearen dekretuek piztutako protesten ostean, langileek Mahalako Errepublika Independentea aldarrikatu zuten pasaden abenduan. Ekimenak, simbolismotik harago, espazioak askatu eta herriari itzuli dizkio, Kairoko Tahir plazan pasa zenaren antzera. Baina batez ere, ekimen eredugarria izan da herrialdeko gainerako langileentzat, 2011an piztutako iraultza bururaino eramateko itxaropena eman duelako.